badu 2 urte antxu aldudarrak elkartearekin hasiak girela proiektu honen muntatzen, ara, kantatuz bat gehiago, eta lehen aldikotz erabakia ginuen, zertako ez tokia emaitea emazte bati, eta beraz, lotu gira, budu beharri aspalditik hasia beraz proiektua, errepikak ere, musikariekin, landua, eta kontent gira zinez, bururat eraman ahal izan baitugu egoera zailunen gatik. Uste ginoen berdin, etzela estilo guztieri untsa egokituko, eta berdin gizon talde batentzat berezia izanen zela, baina horrek du eman naski aberastasuna eta junt kolore desberdinak hartu dituzte kantu guztiak, eta talde bakotsak ekarri du zerbait kolore berezi bat, uste dut, bere ganatu ditugu edo dituzte jende guztiak bakotsari gertatu zaion kantua. Hainiz aspalditik kantan, baina ez ditzu bera, ez dut xantzarik ukan ezagutzeko taula gainean, eta egia ezan bere repertorioa ere enuen bat ere errotik ezagutzen. Hor, kantu hauen bidez eta proiektu honen bidez, hainitz deskubritu dut. Eta ez ditxuren horretzapena, eta hor dela ditu nik gaur zerbait bazen. Ohore handia, eta gio kanto horiek entzutean beste batzuk kantatuz, eta ez ditxuren harima edo senditzen da hor gibelian. Memento batean, kasi malkoa banintuen halako emozioak eta biziki ederra zen. Familian beti izan dugu hori kantua eta dantza eta azkenean barnetik senditzen dugu haurreri eta behar dela erakutsi eta segitu behar dela eta mementoan orai arte beti untzaioan gitok. Ez dutan dut pentsatzen izugarria, eta gero bakotsak bere margoa koloria eman dio, Amaiak biziki ontzat, Jerry Bizkarrik beste gauzat, Madik beste gauzat. Madi errandiot, egin duzuna, ez ditzuk espalo gitarra izan eskuetan edo, egin guztuen gauza berbera zu bezala, dantza eta moitu eta egiazki gauza biziki interesgarria. Nahi nuke erosi, dirua gelditzen da zaitzaldi bat.